Arratsaldeko 7:00 42 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Lasok Donostiako Atano 3. pilotalekuan jokatu duten buruzburuko txapelketa nagusiko lehen finalerdiaren analisi egingo dugu. Jokin Altuna zen favorito eta ez du hutsik egin amezketarrak 22 eta 9 irabazi ostean, eta honen bestez bere bigarren finala jarraian jokatuko du. Gogoratuko dugu batetik Jokin Altunak irabazi egin ziola Dariori partida erabakigarrian, final laurdenetako ligaxkako azken partida erabakigarrian 22 eta 4 emaitzarekin gainetik pasazitzaion. Lasok berriz ez zuen teorian jokatu behar zuen, Elordiren aurka jokatu behar zuen partida hori jokatu, baina aurretik Artolari 22 eta 13 irabazi zion Iruñeko Labrit pilotalekuan, eta beraz biak ala biak une honean iritsi dira. Ia da, Unai Lasoren inguruan esaten zela apur bat belaunean edo arazoren bat izan zezakeela, berak partida aurreko elkarrizketan behintzat euneko eunean zegoela esan du, eta beraz bi pilotariak inolako aitzakiari gabe kantxaratu dira, baina partidaren errealitatea, partidaren aurre ikuspenak eta errealitatea oso ezberdinak izan dira. Txamponaren aurkia eta infrentzua izan dira. 12 eta huts aurreratu da Jokin Altuna partida hasieran, oso ongi jokatzen amezketarra, perfekzioan ez, Lasok ez baitio tanturik egin, eta Unai Laso berri zangako solotuta. Sakearekin jada minik eragarria egin dio oroar Altunak, Darioren aurka eta Zabalaren aurka bigarren zatian ere sakearekin min handi xamarra egin zien, eta horren ondorioz bigarren pilotaka da eskura uzten zion bere buruari, eta hartara baliatzen zuen gaurkoan Lasoren aurka beste horren beste egin du, eta gainera ez sakean bakarrik baizik, eta piloteoan ere oso bizi ikusi dugu, eta Altunaren bolada oso on bat bizitzen ari garela esan daiteke. Eta Altuna ongi dagoenean badakigu oso zailaia, ezinezkoa da ari irabaztea, eta gaurkoan horixe gertatu zaio Unai Lasori. 12 eta hutseko horren osterako jada bieten aldi ere eskatuta zeuzkan Unai, baina esaten dugu hankak oso lotuta. Esango nuke 12 eta hutseko horretara arte gainera bitan soilik izan duela nagusitzera pasatzeko aukera, eta horrek zerbait esan nahi du. Erabat defensan jardundu Altunak, erabat saieska jokarazi dio, erabat luze oinetara, eta oso deseroso aritu da Bizkarreta Gerendi eingo aurrelaria. Gero, bigarren zatian, apur bat hobetu du noski, 15 eta 1 ipini da, lehen tanto hori behintzat egin du, askotan hainbesteko aldearekin pilotaria galtzen hasten denean burura utzean geratzeko mamu horiek eta etortzen zaizkio, behintzat 15 eta zioa zela lehen tantoa erdietsi du Lasok, aurretik ere aukeraren bat edo beste izan du, baina esan du asko oparitu du, erabat partidatik oso azkar irten da, eta Jokin Altunak berriz partida osoa oso zentratuta, konzentratuta pasadu, eta benetan ez da kolorerik izan. 18 eta 4 iritsi dira bigarren etenaldira, hemen ere Jokinek oso asko jokatzen jarraitu du, pilota ederki luzatzen, eta gainera lutzatzeaz gain txokoan ere tantoak maixuki, bere artista sen horrekin amaitu ditu, eta partida perfektua jokatu du. Pilota batzu gero partida amaieran galdu ditu, Lasok ere azkenerako apur bat markagailua txukuntzeko beta izan du, 18 eta 9 horretan, baina azkenerako 22 eta 9 amaitu da, eta honen bestez beste urtebetez finalean izango da Jokin Altuna. Joan den urtean Unai Lasori 22 eta 5 irabazi zion, orain gainera sekulako balentria lortzeko aukera izan dezake, zergatik Aimar Olaizolak 2012 eta 2013 urteetan txapelak irabazi zituenetik inork ez baitu bi aldiz jarraian irabazi buruzburuko txapela, eta Jokin Altuna hori egiteko zorian egon daiteke. Ikusiko dugu ea aurkari nor duen, bihar erabakiko da hori Iñaki Artola edo Iker Larrazabal. Gogoratu beraz, Altunak 22, Lasok 9, Jokin Altuna finalean izango da.